Nahiko nuke galdera hau aurreko puntuarekin ere lotu, izan ere uste dute badokala zerikusia. Uste duteno gaudela ados, industriarekin badagoela jokoan gure eredu sozial eta ekonomikoaren oinarria. Industria da, hain zuzen ere, gure eredu sozial eta ekonomikoaren oinarria, herrialde industriala izan gara, herrialde industriala izan nahi dugu, eta testu ingurua zaila da. Aipatu dira hainbat elementu testu ingurua ezaugarritzen dutenak. Rekonbersio industrial batetaz hitz egiten ari da, faktore asko daude industrian eragiten ari direnak, aldaketak oso bortitza dira, asko gure eskuetatik kanpo daude, eta horrek eskatzen du, impulso bat eskatzen du politika industrial proaktiba. Zentzu hortan, nik uste du positiboki baloratu behar dela gobernuaren ekimenez martxan jarri den industria defendatzeko taldea. Zentzu batean, nolabait biltzen saiatzen delako ekimen horren bidez, industriaren sektorean eta politika industriaran zeresana daukaten hainbat eragile, herri honetako hainbat eragile. Eta hori notizia ona da. Halako gobernantza nolabait mekanismoa martxan jartzea notizia ona da. Hala ere guk uste dugu horrek behar duela nolabaiteko berazaugarritze bat. Lehenik eta behin zentzuari edo norabideari dagokionez. Esan izan baita, Trumpek ezarri nahi dituen muga zergei aurrean erreakzionatzeko mekanismo bat dela funtsean hori. Defensarako mekanismo bat industria defendatzeko muga zergen aurrean. Eta guk uste dugu testuingurua askoz ere zabalagoa dela. Eta Trumpen muga zerga direla faktore bat eragiten digutenak eta eragingo digutenak ikusiko dugu nola eta zenbateraino, baina badira bestelako faktore batzuk. Eta batzuk aipatu dira orain ere. Mundu berri batean gaude, mundu multipolar berri batean, Europako adauzka zaitasun nabarmenak eta Europaren desindustrializazioa ez baian dago, lan merkatuan transformazio bortitzak biziko ditugu hurrengo urteetan, deskarbonizazio prozesu batean gaude eta salto teknologiko baten atarian. Beraz, horrek eskatzen du industria politika bat diseinatzea eta industria politika hori pilotatzea. Eta uste du hortarako badagoela ezagutza gure herrian, gure sektore industrialan eta teknologikoan. Eta mai hortan biltzen dira eragiletako batzuk. Baina, gure ustez, zentzu berri bat eman zaio ariketa hori. Eta gehitu beharko litzateke, gure ustez, beharrezkoa dugun eta faltan zaigun inteligentzia bat, eta prospektiba estrategikoa. Uste dugu, konfiantza gehiegi jartzen ari direla Europako elitengan. Eta uste dut nahiko zantzu eman dituztela adierazteko desorientazio momentu larri batean aurkitzen direla Europako eliteak Europak egin beharreko reindustrializazio prozesuari dagokionez ere. Beraz, horregaitik uste dut, mai horrek behar duela beste ezaugarritze bat, gaitasun batzuk irabazi, tartean prospekzio estrategikorako gaitasuna, eta hirugarren behar dituela parte hartzaile berriak. Horrez daude, gure gaitasun guztiak aktibatzeko beharrezkoa diren parte hartzaileak. Falta dira parte hartzaileak, falta dira sindikatuak, izan behar direna politika industrialean baita ere funtsezko aktoreak. Falta dira enpresa ertain txikietako ordezkariak. Falta dira gure zientzia teknologiako sareko parte hartzaileak edo eragile importanteak ere. Beraz, uste dugu iniziatiba importantea dela, egokia dela hartutako bidea, baina berrezaugarritu egin behar dela, parte hartzaileak falta direla, eta behar dugula benetan gobernantza mekanismo bat gure herriarentzat funtsezkoa izango den prozesu batean, herri honen gaitasunak aktibatzeko, eta behar dugun politika industriala diseinatu eta pilotatzeko datozen urteetan.